Behin irikitzen dugunean GNG-ko simuladorea, lehenengo gauza egiten duguna da, kontrolan berdina da, hortaz, gure kasuan, hasiko ginateke editatzen. Hortarako, ematen dugu edizioa, hau simulazio dugu, honakoa MDI-a, blokez bloke eta automatikoa. Hortaz, zuten gara ediziora, eta hemen programetara joan ondoren, erroa hemen daukau, pasatzen gara gezio hauekin ezkerretara, gora joaten gara jartzen gara erroan, gure kasuan TNC, eta karpeta berri bat sortzeko, hor gure kasuan ingo dugu bi PP3 goi bajua eta jartzen dut urtea, adibidez, hogei, eta enterri ematen diot, edo teklatuan enterri. Esaten dit direktoria sortu nahi dudan, eta baiet esaten digu, eta ja hor dakau sortua karpeta. Hor jarri nahi nuen, baina hemen txekedita, berriz. Gero mugitu dezakeu baita ere. Hori egin ondoren, eskubitara pasatzen gara, eta makinan bezala, egiten duguna orain, hemen goikalde honetan, sortzen ditugu artxiboak. Eta hasten gara, hogeita bat adibidez, eta .t erremintagena sortzen dugu. Enter ematen dugu, milimetrotan, eta hemen dakago. Importantea, eskubita pasatu, eta hemen jarri behar dugu 0 enter, beraka, 0a jarri behar ditu gorrela, bestela erremintak ez dira existitzen. Gutxinez, esan behar dugu neurtzen dutela 0. Bestela erreminta batari deitu eta berarentzako ez da existitzen. Gure kasuan, lehenengo erreminta badakigu zein dan, eta esan ingo digu, orduan esan, portaplakitas eskuadrar, goi bajua eta diametroa 50. Eskubita pasatzen gara eta radio esaten dugu 25 daukaula. Eta nahiko dugu. Horrekin ja erreminta tabla sortuta daukago. Fin, bukera ematen diogu eta berdin egiten dugu. Urrena, jartzen gara goien eta egiten dugu hogeita bat, gure kasuan, .d, dekalajena. 0 piezak sartzen ditugun lekua. Enter, enter, eta hemen, ikusten duze variablea bata, Orduan, esaten dugunean, batean sartzen dugula 0 pieza, hau izango zera G54 ezela. Hau izango zera G55, G56. Hau edena dauzka. Orduan, hor jarriko enduke, referentziatik zenbateak hau X-ean, I-an eta Z-an gure 0 pieza. Ez dago beste ezer egin beharrekan. Makina juten garenean 0 hartzen dugunean, hemen jarriko dugu. Gure lehenengo piezaren origena nun dagoen erreferentziarekiko. Mordazan bi pieza lotzen ditugula, bigarrena jarriko dugu hemen. Eta gero deituko dugu batari edo biari. Ados, fin. Eta ja azkenikan, baita ere, egingo duguna da hogeita bat, eta .h. Eta hau ja programa izango litzateke. Eta milimetrotan. Eta hasten gara, lehenengoa, eskatzen dugu block for. Gure kasuan da, zenbateinokoa den dimensioak. Orduan esateko, eje kabezal, beha galdetzen joaten da. Z da nagusia, enter ematen du. Eta gero esateko, punto minimo, X-ean, minus, ez batzen zenbatekoa zan zuen pieza, hogeita amabos, ez dakit zenbat. Barkatu, inkrementan zergatik hartu dit. Inkrementalak kendu iten dut. Horrela, esaten teklatuak inibili, minus berreon, berdin zait. Minimoa. Ondoren, enter ematen digo, I minimoa, esango dio, minus hogeita bost. Eta enter, eta Z minimoa, baita ere, minus hogeita bost, gure kirtenerako. Enter emateo. Eta baina ematen izkio, kota masimoak. Masimoan, utzitzen ditugu X-ean 0,2, enter, ian dakau, hemen minusua, hemen 0 izango da, enter, eta Z masimoa, 0 baita ere, enter. Eta honekin sortu duguna izan da block for hori. Kaikaldean jarrita, baita ere, mengoien jarrita, hasieran, urdin ez egoten den horretan, sartu behar duguna da,
gure 0 pieza zeinekin ingo dugun, batarekin, biarekin, hiruarekin, lauarekin. Hori iteko, kunberrak hau, azkeneko lehiatil honetara, ajustes de programa, eta block for, ez, barkatu, gaizki esan dizet, atzera, block forma sortzeko ziklotara joan berro. Ciclo def, definición de ciclo, eta bi lekutatik jure. Transferencia coordenadas edo egiten dugu hemen goto, azaltzen zaizkio ziklo guztiak eta gure kasuan punto zeroarena da, zazpia. Vale? Orduan, hori ikuste baldin baduze emandako horria makinan azaltzen denen adibidearena azaltzen da. Orduan, hor jaisten gara beraka, zazpira, enter, eta esaten dugu gure 0 pieza almohadilla honi emanda, eta bata. Eta fin. Eta horrekin ja, definitutakau behar dugun guztia. Ondoren, zenbat, ze gauz gehiago jartu ditazkeun? Hemen goien jarrita, egiten dugu puntu eta koma, eta jartzen ditugu komentariak. Aurreneko erremita baldin badego T bata, eta gero ondoren plakita etxea eskuadratzekoa, espazioa, diametroa 50, ebaketa abiadura, kondizio guzti horiek jartzen dizkiogu. Vale? Eta ja, hasiko niateke, bera joan da, fin, bera jetxita, hasiko niateke ja, desplazamendu egiten. Orduan, G0 edo G1 egiteko garaian, esateko linea, eta esaten dugu, gure kasuan leku seguru batean. Adibide hortan dagoen berdina, minus 250, iari ematen diogu, esaten dugu i minus bost, esaten dugu enter, eta gero R0, enter, eta F más da G0, eta bestela F jarriko induke zenbatekoa. Orduan gure kasuan enter eman da, G0 hartzen digu. Eta listo, fin. Hori da, leku seguru bat erreminta aldaketa egin ahal izateko. Ondoren, egiten duguna, erremintari deitu, orduan esateko, hemen joten gara, eta tool kale egiten dugu. Tool kale egiten diogu, eta esaten dugu, batari, berdina, enter. Ardan nagusia da zeta, enter. Abiadura badakigu, 850, enter. Urren galdetzen dugu FA, FA baldin badakigu, 850, enter. Eta ja, gure kasuan hor ja fin emango nioke. Urrengo blokea, lineala. Juten gara zetan, horrela zeta ematen diogu, eta juten gara eunea. Eta enter, radio 0 ja jarri diogu hemen, kompensazio hori gabe, esan nahi du R0. Hortaz honi esango ezet, noent. Eta ondoren juten gara F+, azkarrean, eta norantza buruarena, M3, eta fin. Eta horrela juten gara sartzen, ez? Urrengo blokea. Lineala egiten dugu. Jun behar dugu, X 25 positiboan, eta Y minus 30. Eta leku seguru batean jartzen gara ja, edo pasa emateko ja pres jartzen gara. Edo inkluso atzera jun gintezke modifikatzeko, eta hemen jarri 25 izan beharrean, 30. Pasatzen gara eskubitara, ian gaude, eta hemen jartzen diogu ja F+, enter, G0an, eta fin. Orduan, jarri da leku seguru batean, X 30ean, eta Y minus 30ean pasada emateko eta egiteko alboko mekanizaket hori. Ondoren, konpensatuta betzela egiten dugu. Linealean, jartzen gara, konpensazioa, baina aktibatu gabe. Orain jartzen gara, adibidez, 25ean, eta fin ematen diogu. Edo, enter, no enter, enter, fin. Orain, G0an, jarri zaigu konpensatu gabe, baina ja jarri gara X 25ean, pasa emateko eta bi dezimoiek jateko. Urrengo blokea, lineala egiten dugu, eta juten gara goraka, ez? Orduan dazkau, 25,
gehi beste 30 ematen dizkan, i 55 arte. Orduan esaten dugu, orain, kun i 55 arte, enter, no enter, eta hemen FA, ez baldin bago jartzen, no enter, fin, bai, hartzen digun FA, da hemen daukagun 250 hau. Bai, G0a jarri behar dugunean, beti jarri behar dugu F más, F más, ados? Vale? Orduan ja, i 55 junta. Nahi baldin badugu, juten gara eskubira orain, X, barkatu, Z ez dugu jetxi, modifikatuko orain. X-a juten gara 30-ea, 30, esaten dugu enter, no enter, azkarrean, eta fin. Vale, orduan, sekuentzia indugu, leku segurua, jarri gara honea, gore gara, eta ostea erretiratu gara. Eta berreskuratuko duke hasierako posizioa. Eta orain esaten dugu, ian, joateko, minus, 30-ea, enter, no enter, enter, fin. Vale, sekuentzia eginak hau. Bazen Z jartzea. Ba, hemen jartzen gara, tartean lineal bat sortzen dugu, esanez Z 10-ea joaten gara. Esaten dugu, enter, no enter, enter, fin. Azkarrean, Z0a juten gara ondoren. Lineala, Z0, eta egiten du, enter, no enter, enter, fin. Eta guan ja pasada emango digo, adibidez, 6 milimetrotakoa. Lineala, Z inkrementaletan, ia eman da, eta esaten dugu minus 6, eta berdina, enter, no enter, enter, fin. Vale? Orduan, zer egin behar dugu, hau errepikatu ez? Bai, 4 aldiz eginda, 24ean gelditzen zait. 25ekoa dugu, ba bueno, modifikatu genezake guain egin dugun bloke hori, eskubitikan sartuta, bai, horrela, edo fin eta edo ezkerretikan sartuta. Eta esaten dio, ba, minus 7. Eta fin. Orduan ja, zer egin behar dugu? Hau errepikatu. RPTA ez dauka gure kasuan GNG-nak. Nola egiten da RPTak? Ba, hemen hasiera honetan jartzen gara hor, eta sortzen dugu label bat, LBL bat, gure kasuan esateko LBL set sortzeko, eta gero ingo digo LBL cal, deitu horri. LBL set honi esaten digu, ba, dibez, hau dela 7. Eta fin, besterik gabe. Hori da, N-eun errepikapenetarako jartza bezala. Eta ban, bukaeran, errepikatu nahi dugun lekuan, hemen gaudelarikan, esango dioguna, deitu, 7ari, eta gure kasuan eman dio 7ko pasadak. Bai, 28 arte juntezke, 4 aldiz errepikatuta esan da. Bai, orduan. Horan, llamada suprama, 7ari, enter ematen dio, eta baina errepikapenak eskatzen dizkio. Ba, gure kasuan, 4 bidez 7, bai? 28 milimetro arte juten zaigu pasadak ematen. Vale? Eta, fin, besterik gabe. Eta hau izango litzake gure programa egiteko era. Egin nahi dugunean zentro polarra, CC jartzen dugu. Egin nahi dugunean zirkuloa erradioarekin, CR-ari ematen dugu. Egin nahi dugunean G36-a, RND-ari ematen dugu. Egin nahi dugunean zirkulo tangente, ematen dugu CT honi. Eta hau zirkulo normala egiteko. Baina beti zentro polarrakin egiten da. Beti esan dugu, zentroan nun dagoen, borobila hau egin. Edo hau egin, eta bestea tangente bukaerako puntu bakarri eman martzaio. Txaflanak egiteko eta linealak. G0 eta G bat. Habe, sarrera tangentziala dira, besterik. Vale. Eta hau izango litzake, gure kasuan, bai, simulazio baina ingo dugu, pasatzen gara honean simulaziora, hautatzen dugu zein simulatu nahi dugu, makinan bezalaxe, bai, pasatzen gara eskubita, guten gara gure karpeta horretara, eskubira, hasten gara, D-ari esaten dugu simulatzeko nahi dugula, nahiz eta ez dagoen 0 hori jarria, erreminta horrekin simulatu nahi dugula, enter, S bat atzen simulazioa, eta bain, esaten dugun, beste S bat jarriko zaio, .h-arena. Enter ematen diogu, eta simulazioan gabe. Isometrikoan, edo nola oso luzea jarri dut. Eta ja, resetan ez da.
Bueno, entzai koordena nola ebilituen positiboak eta negatiboak, nola jarri dizkedan. Baina, bueno, hau da egin duena, Vale, orduan, LBL zazpi honetan, inkrementatu eta pasada hori eman. Eta zergatikan, zerbait ez dute egoki egin, baina hau izango litzake erabiltzeko era. Ados?